Niepzek egin zituen lehen plakek, sortzi ordutik gorako esposizioa behar izaten zuten irudia finkatzeko. Mila sortzioen eta berrogeita maikagarren urtetik aurrera, plaka ezeak deiturikoak erabiliziren. Horrela bada, argazkilariak negatiboaren plaka osagarri kimikoekin busti behar izaten zuen argazkia hartzeko unean. Hori dela eta, argazkilariak laborategi kimikoa gainean eramaten zuen. Gainera, plaka haien sentikortasuna bi isokoa zenez, oso basua alegia, hainbat minutuko esposizioa behar izaten zuten. Charles Bennett, argazkilari Britainiarra, mila sortzieun eta irurogeita amalauan, emultzioa hogeita graduko temperatura duen tokian egun batzuk eduki ezkero, sentikorrago bihurtzen zela ohartu zen. Lau urte geroago, mila zorziehun eta hirurogeita hemezortzan aurkikuntza berri bat aurkeztu zuen. Plaka lehorra. Mila bederatziehun eta hirugarren urtean merkatuan aurki zitekeen emultziorik azkarrena, gaurko hiru isokoaren parekoa zen. Mila bederatzieun eta bosgarren urtean aurkeztu ziren jendaurrean lehen dabiziko emultzio pankromatikoak. Emultzio hauek kolore guztien aurrean sentikor ziren. Horri esker lortu ziren argazkien bikoizketek grisen mailaketa oso orekatua izaten zuten. Agfa etxeak, mila bederatzieun eta amalaugarren urtean, sei isoko sentikortasuna zeukan plaka berezia aurkeztu zuen jendaurrean. Argazkia egiterakoan badira oso kontuan izan behar ditugun bi gauza. Batetik erabiliko dugun negatiboaren sentikortasuna eta bestetik subjektua argitzen duen argiaren kalitatea. Nola kalkulatuko dugu argazkia egiteko beharko dugun esposizio denbora?